Igor, zer modu zaude? Itxaropentsu eta indartsu. Gasteizko alde zaharrean gaude. Zuretzat duela ez asko ona iristea, amets gaizto bat izan da, ez? Ba bai, ezinezkoa izan zen niretzat ona etortzea. Etxearen barruan, egon behar izan nuen 2-3 hilabete, atera gabe. Eta niretzat etortzea alde zaharrara zen, imagina ezazu, no, egora bat, nago ibiltzen, no, eta pasatzen da hemendik pertsona heldu bat, eta beti begiratzen nuen, aber ondo zegoen, etortzen zitzaidan pentsamendu intrusibo bat, esaten, talka egin duzun berarekin eta mina egin duzun. Eta beti konpultsioa egiten nuen, konpultsio fisikoa deitzen dena, begiratzea aber ondo dagoen. Baina hori momentu guztitan. Pertsonalduekin bakarrik gertatzen zitzaizun? Pertsonalduekin, da haur txikitxoekin. Zaurgarriekin? Zaurgarriekin, vulnerableekin, bai. Zalantza gehiago azaltzen joan ziren? Utsi nion gidatzeari, beldurragatik, no? Gero bizikletaz ere biltzen nintzen, baina bizikletaz ere beldurra neukan. Eta gero ja ateratzen kalera. Ateratzen nintzen kalera oinez, eta ere beldurra nuen. Eta horregatik gertatzen momentu bat, geratu behar izan nintzen etxearen barruan. Bai. Eta gero etxearen barruan, nok bilatzen du lekua, ere, zuri harrapatzeko, no? Eta orduan etxearen barruan, edatu zen ere, beste beldur batzuetara, adibidez, bokata egitean zenbara bentsat eskolara gero arratsaldean jateko, askarian, eta etortzen zen pentsamendu hori. Igor, ze daukazu eskuetan, haian daukazu zehozer, egon zara labadura jartzen, jaboiarekin, edo egon zara garbitzen legiarekin, edo egon zara garbitzen etxea, eta haian daukazu zikinkeria, eta... Eta seme-alabak pozoinduko dituzu? Eta seme-alabak pozoinduko ditut. Eta batzuetan etortzen zen irudia, nire seme-alabak pozoinduta. Hori ere beste... Ze pentsamenduak esan daitezke eta ere irudiak. Irudikatzen duzu zure seme-alabak pozoinduta zure erruz. Gogoratzen duzun konprobaziorik errepikakorrena? Bueno, batez ere kotxean. Bakizue zebrabide bat pasa nuenean, baina Gasteizen badaude asko... Badenak? Badenarekin. Eta gutxatu nuen baden bat, eta han etorri zaidan berriro pentsamendu hau. Igor, agian harrapatu duzu norbait. Nola, uste zenuen hori pertsona bat kotxean azpitik pasatzen zana, pertsona bat izan zitekela? Adibidez, bai. Eta orduan itzultzen zinen? Bai. Rotonda eman, buelta eman, eta leku berberatik berriro pasatu konprobatzeko, ikusteko, zer gertatu den, norbait dagoen etxanda. Eta konprobazio gehiago ere egon daitezke, autoa bera ere konprobatzen zen? Bai, noski. Adibidez, freno emano, bat, venga berriro, 2. Ni daukat elektrikoa, klak. 3, 4, 5 aldiz, batxutan. Konprobatzea ondo dagoen jarrita, ze bestela, ez badago ondo jarrita freno emano, kotxea mugi daiteke, harrapa dezake norbait, edo istripu bat sortu dezake. Bai. Hori imagina ezazu edatzen dela momentu guztietara, adibidez etxean, etxean. Aberatea ondo dagoen itxita. Zein izan da hartu duzun bidea? Zer egin behar izan duzu sendatzeko? Esposaketak egin. Esposaketak dira beldurrari aurrez aurre begiratzen. Hori da. Adibidez, ni neukan beldurra ateratzeko kalera, hasieran, segon nintzen 2-3 hilabete etxe barruan, azteko, no? Venga,
ba, esposaketa da, hasiko zara ateratzen, pizkanaka, hasi nintzen lehenengoz portaleraino. Gero etxe ingururaino, gero ibilbide luzeagoa. Eta nolakoak ziren lehenengo irteera horiek? Ziren oso gogorrak. Bai, sufritzen duzu pilo bat. Ze egin behar nuen esposaketa, adibidez, atera kalera, eta bueltatu, aian izaten ziren hasieran 2 minutu. Joan portalera eta igo, 2 minutu. Eta 2 minututan baina konpultsorik egin gabe. Derrigortzen zenuen zure burua, konprobaziorik ez egitera. Ez begiratu atxera, ez konprobatu ezer. Eta oso zaila zen? Bai. Eta llegatzen zarenean etxera, igotzen da antxitatea. Ze ez duzu egin konpultsioa, ez duzu egin konpultsioa eta orduan ez arala zaitu. Eta gero hasi nintzen bizikleta hartzen, eta gero azkenean kotxea berriro hartzen, eta orain hartzen dut kotxea, eta ja posible dut kotxearekin ibili, normal, konpultsiorik egin gabe.